Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Astelehenean meteorologiaren mundu eguna ospatu genuen eta gaur klimaren mundu eguna ospatuko dugu. 1992an egindako klima aldaketari buruzko Nazio Batuen konbentzioan sortu zuten egun hau. Mundu mailan pertsonak klimaren garrantziaz eta eraginaz kontzientziatzeko eta sentsibilizatzeko, baita klima aldaketak gizakiarengan duen eraginaz ere. Imajinatzen duzu egunero lotara joan aurretik hurrengo goizean ze eguraldi egingo duen egiaztatu beharrik ez izatea? Erantzuna egunero berbera izatea, euria egingo du. Bada Mawsynram Indiako ipar-mendebaldeko herriska txiki batean, hau da errealitatea, Goiuri. Euria da beraien bizimodua. Izan ere leku honek planetako hezeena izatearen errekorra du. Urtean bataz beste 11.871 milimetro euri egiten baitu. Hau da, 12 hilabeteko euria Mawsynram urtean Londresko prezipitazioa halako 10 izango litzateke, eta esaten dute Londres euritsua dela. Baina Mawsynrameko hezetasuna muturreko egoera klimatikoa iruditzen bazaizue, Antartikako McMurdo ibai lehorrak ezagutu behar dituzue. Hemen euria eta elurra hain dira urriak, zenbait gunek 2 milioi urte baino gehiago daramatzatela prezipitazio esanguratsurik jaso gabe. Ondorioz, Marteren antz handia duen eskualde bat da, are gehiago, NASAk planeta gorriaren eredu gisa aztertu du eremua. Hain giro gogaikarriak nekez har dezake bere baitan bizitzarik, hala ere, ez dago erabat hutsik. Mikroorganismo txikiek urteetan zehar hainbat estrategia garatu dituzte hain muturreko ingurune batean bizirauteko. Klima aldaketak muturrok larriagotu besterik ez ditu egiten, hezeguneak euritsuagoak eta lehorrak are idorragoak bihurtuz. Orain mutur horiek aztertzeko zeregina dute zientzialariek larrialdi klimatikorako konponbideak bilatzen saiatuz. Ba, larrialdi klimatikoaz eta naturaren defentsaz ari garela, adibide ezin hobe bat topatu dut gaurko hemerotekan. Duela 2 aste kontatu genizuen, baina nola gaurko egunez gertatu zen, berreskuratu egin dugu. 1989ko martxoaren 26an eskalatzaile talde batek plataforma ezarri zuen Irurtzungo bi haizpe harkaitzetan Leitzarango autobidea eraikitzearen aurka. 2 astez hainbat lagun txandakatu ziren bertan zintzilik egoteko. Garai horietan autobidearen proiektuaren aurkako ekintza andana egin ziren. 1990ean autobidearen aurkako koordinakundeak lurraldea alternatiba aurkeztu zuen autobidea eraikitzeko aurretik zegoen errepidea baliatzea proposatuz. Ba, protesta modu batetik bestera, gaurko egunez 1985ean Londres hegoaldeko emakumeen ospitalea desalojatu zuten 150 poliziek. Ospitalea itxi nahi zuen administrazioari aurre egiteko, 200 gora emakumeek eraikina okupatu zuten. Izan ere ospitaleko langile guztiak emakumeak ziren eta emakumeak artatzen zituzten. Ospitalean pazienterik ez bazegoen ere okupazioaren helburua materiala prest edukitzea zen ospitalea berriro irekitzeko. Ospitale txiki xamarra bazen ere eraikin viktoriar handia zen sarrera asko zituena eta beraz pikete ugari antolatu zituzten. Mota guztietako emakumeek hartu zuten parte ekimen hartan, auzoko emakumeak, ospitaleko langileak, erizainak, neska talde anarkistak, Flesh for Lulu izeneko taldeko abeslaria han egon zen. Lehenengo gaua udako gau epela zen eta jendea lasai bertaratzen zen. Hurrengo asteetan okupatzaile berrien inplikazioarekin fase berri bat hasi zen. Ezin zuten mugarik gabe eraikin huts batean eserita egon. Kanpaina zentro bihurtu zuten ospitalea. Beste ekintzaile talde batzuk gonbidatu zituzten espazioa erabiltzera eta hainbat jarduera egin zituzten Hala nola merkatu txikiak, te dantzak, piknikak, olerki emanaldiak. Bazen erizain talde erradikal bat garai hartan jardunean zegoena. Asiako emakume talde bat ere han bildu zen, akupuntura egiten zuena, eta pixkanaka emakume zaurgarriak ere gerturatu ziren han bizitzera. Emakumeen etxe handi bat bilakatu zen ospitalea. Azkenean, gaurko egunez kaleratzea iritsi zen. Barrikadak antolatu zituzten, baina polizia asko etorri ziren. 100 gizon eta 50 emakume. Esaten dutenez, emakumeak jarri zituzten lehen lerroan desjabetze leuna izan zedin. Ai, ene. Eta aldendu nahi genuen horrezetatik, uste baino gertuago gaude jadanik. Kaleak aldatu dira oharkabean, beste norabait begira geundenean. Etorkizuna ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien denak. Eta korrikarekin lotura duten hiru efemeride ditugu. Gaurko egunez, 1993an zortzigarren korrikari hasiera eman zitzaion Iruñean. Apirilaren 4an amaitu zen Bilbon, denok maite dugu gure herria euskaraz lelopean, 2120 kilometro egin zituzten. Urte hartan, Joxemi Zumalabe izan zen mezuaren egilea, omen du ostera Martin Ugalde kazetari eta idazle andoaindarra. Hala, berak egin zuen Bilboko azken kilometroa AEKako arduradunekin batera, eta bestia Tapia eta Leturiaren aide korrika izan zen. 2 urte beranduago gaurko egunez baita ere, martxoaren 17an Donibane Garazin hasitako 9. korrikari amaiera eman zitzaion Gasteizen. Egun hartan Andra Mari Zuriaren plaza txiki geratu zen. Euskaraz idatziriko lehen liburuak 450 urte bete zituela eta haren egileari Beñat Etxepareri nolabaiteko keinua egin nahi izan zion AEKak. Batetik leloa aukeratzean, idazle baxenabartarrak aldarrikatu zuen euskara jalgi hadi mundurat gaurkotu zutelako, eta bestetik idazle baxenabartarra izanik Garazitik abiatu zen lasterketa. Ona aukera jalgi adi euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Ez egin galde gu zenbat lagun ote, hirekin asko izan gaitezke. Itsasoan ura eta area, euskara ere gurea. Denona da kaleko hondartza, gerorantza. Goazen korrika, ona aukera jalgi adi euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Asteartean esan nizuen hori zela korrikako abestien artean nire gustukoena, baina hiru efemeride zeudela esan dugu eta hirugarrena falta zaigu. 2009ko martxoaren 26an 16. Korrikari hasiera eman zitzaion Tuteran. Pirritx Porrotx eta Marimototxek egin zuten urte hartako mezua eta hain ederra izan zen zatitxo batzuk ekarri nahi izan ditugula gurera. Bada altxor bat mundu osoan euskaldunok bakarrik duguna. Ez da ezkutuan dagoen horietakoa, lurpean edo uharte bakarti batean gorterik dagoena, ez da filmetakoa ere. Altxor hori egiazkoa da eta gu denona denok elkarrekin partekatzeko modukoa, partekatuz bakarrik hartzen du bere benetako balioa gainera. Altxor hori ezpainetan dugu, beti prest emateko eta jasotzeko, edo biak batera akaso. Asmatu al duzu dagoeneko zer den, bai? Bai, muxua da, edo bai, euskara da. Edo biak batera, biak baitira partekatzeko, biak ezpainetan goxo, zugandik gugana eta gugandik zugana. Guk nahi dugu eta prest gaude. Eta zuk eman nahi al diguzu muxu? Egingo al diguzu euskaraz? Hara, gu ez gara laukatu eta zure lagunak gara. Beste hizkuntzak maite ditugu eta ezagutu nahi ditugu eta erabiltzen ditugu, baina bizi euskaraz egin nahi dugu. Mundua koloretakoa atsegin dugulako eta ez zuri beltza. Munduari gure kolorea eman nahi diogu, euskararena, etxetik hasita Euskal Herritik. Ba, gaur ere Garazi Castañorekin hitz egingo dugu, korrikaren jarraipena egiten ari da eta azken orduetan gertatutakoak kontatuko dizkigu. Eta Noa Gaztañagak crossover jaialdiaren inguruan hitz egingo digu. Sara Azurza da edizio hontako ikusle gonbidatua, berrikuntzaren protagonista eta etxe hontako laguna denez telefonoaren bestaldean izango dugu. Irauli elkartea ezagutzeko aukera izango dugu, Iruñetik etorriko dira Erkuden Xabi eta Jon. Aldo Mendez kontalari eta musikari kubatarra bigarren kafea hartzera etorriko da. Urte batzuk pasa dira lehenengotik eta jakin nahi dugu zer kontatzen digun. Eta Haurren hiria izeneko proiektuaren baitan, Ixabel Agirresarobek belaunaldi desberdinak batu ditu ahozkotasunaren bidez, etxeko helduenak eta txikienak. Ba, entzuleok, martxoak 26 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo Goiuri Ezeiza Arandia, egun on. Egunon. Aurkeztu nahi dizugu, baina oraindik ez da gurera hurbildu Noa Gaztañaga, segituan izango da gurekin eta maite dut ere eskatu beharko diogu, ez pentsa? Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1153garrena du, martxoak 26, goizak 10:21, eta gu bi edo hiru hobeto esan da laster, ba hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete bai, Naiz irratian. Ba, entzuleok, gaurkoa horrelaxe abiatuko dugu. Bai, euskara ikasteko autu trinkoa egin zuen. Bide horretan euskararen aldeko ekimen ezberdinetan hartu du parte. Nagusiki Uribe Kostako korrikaren antolakuntzan egon da urte luzez. Era berean Plentzira euskaltegia ezartzeko lantaldean aritu zen, eta berak proposatu zuen gaur egun oraindik euskaltegiak mantentzen duen izena Gentil Vasco. Azken bi hamarkadatan Arkote Arraun taldeko Kide aktiboa izan da. Zuzendaritza batzordean ere parte hartu du. Garazi Castaño lankideak helarazi digun bideoa, hementxe ari gara Marga Muruari egindako aitortza ikusten, Plentziatik igarotzen ari zen korrika, eta Marga Murua, bueno, euskaldundua eta gero herriko euskalgintzan oso aktibo egondako emakumeari, ba, aitortza egin diote bere herritik igarotzean, aitaren argazkia bera ere atera du, hortxe ba azpian gordeta zeramana, eta erabat hunkituta, ba, gaurko egunak, gaurko goizak utzi digun momentu horietakoa dela esan genezake, baina hobeto kontatuko digu Garazi Castaño lankidea. Garazi, egun on? Ea, ba, Garazi entzuteko aukera daukagun segituan, badakizue, ba, hortxe kobertura giroan eta beti ibiltzen garela pixka bat dantzan, baina segituan berreskuratuko dugu berarekin konexioa, eta esaten ari ginen bezala, ba, hauxe goizak utzi digun momentu horietako bat, horietako momentu ez josia izaten dago Juri korrika, ze atzo aipatzen nuen, ertzetatik ari denentzako euskara hain arnasgune, hain erdigune, hain hegemoniko ez den euskal herri zabal eta luze honen hainbat txokotan korrikaren igarotzea bereziki hunkigarria eta bereziki aitortzarako eta euskara oso hautu bihurtu dutenentzako espazio bat ere bada, eta ikusten ari ginen, bueno, ba, hau bera, ez? Gaur goizak Plentzian utzi digun hau, ba, bada horren adibide bat, ez? Zenbat emozio, zenbat malko botatzen diren korrika batean zehar. Ba, zalantzari gabe, baina edozein irudirekin, ez? Ikusten duzu edozein ordutan zuzenekoa eta jendea dago, eta ikusten dituzu herriak jendez lepo. Nik egia esan aitortu behar dizut, hunkitu naizela gaur goizean agertu zaidalako TikToken. Badago emakume bat, ez dakit nongotarra den, uste dut Andaluziatik etorriko dela, bere hizkerarengatik iruditu zait, baina berak kontatzen du, ba, euskaltegian ikasitakoa, ez? Ba, eta bere arazoak eta kontatzen ditu normalean, esaten du, ai ama, ba, gaur erakutsi digute hau, eta hitz honek beste hitz honen antza du, eta ni ja nahastu naiz honekin, eta horrelakoak kontatzen ditu. Eta gaur ikusi dut igo duela bideo bat esanez bere bizitzako lehenengo korrika bizitza egokitu zaiola, Deban, eta han non joaten den, ba, berak ez daki oso ondo zer izango den korrika, bere lehenengo korrika da eta kalean galdetzen dio hango herritar bati euskeraz, korrika non, nondik etorriko ote den, bidaltzen du errepide bazterrera eta han jartzen da, eta bueno, ba, bideoa igo du eta hunkitu naiz, ba, pentsatuaz, jo, ze polita, ez dakit kanpotik etorritako pertsona bat, euskara ikasten ari da euskaltegian, eta ze berezia izango den horrelako pertsona batentzat korrika deskubritzea. Bai, egia esan, bada deskubrimendu bat jende askorentzat, nik baditut lagun latinoamerikarrak Euskal Herrira duela urte eta piku bi urte iritsitakoak, pixkanaka euskalduntzen hasi direnak, eta egun hauetan idazten zidaten flipatuta, korrikan ikusten ari direnarekin, eta hizkuntzaren inguruan dagoen energia horrekin, ez? Lehengoan ere lagun kataluniar bati Bartzelonan izan ginen eta kontatzen nionean, bueno, hau hemen gertatzen ari da, hau da Bartzelonako Euskal Etxeak antolatu duen korrikatxo paralelo hau, diasporek egiten dutena, baina Euskal Herrian hau ari da gertatzen, ez? Eta kontatzen nion hain hunkigarria egiten zaigunez, ez dakit binetan meme hori, nola ditu, bazeneki zein ederra den, eta tipa bera pixkat hunkituta, ez? Azkenean, bueno, ba, hizkuntza minorizatu bat bizi duen edonork empatizatu dezakeelako gurearekin, eta ez zuela honen berririk, eta nahiko harrituta zegoela. Momentu asko hunkigarriak eta momentu asko benetan ederrak korrikak uzten dituenak, eta horien berri emateko orain bai Garazi Castaño lankidea badugu gurekin. Garazi, egun on, eta konta iguzu, zer moduz zabiltzate? Badirudi pixka bat dantzan dugula konexio hori, saiatuko gara berriz ere konexio hori berreskuratzen, baina hortxe ari zen Garazi Castaño, pentsatzen dut Goiuri Garazi Castañok eta ez dakit egun hauetan iruditan ikusi dugu Olatz Artola Berriako kazetaria, eta beste, bueno, ba, jarraipena egiten ari diren beste hainbat, nekeak ere egingo duela, ez, momentu hauek hunkigarriagoak gertatzea, eta aipatzen zuen Bizkaian sartu eta ez dakit, amaiera gertuago ikuste horretan ere, ba, arnas pixka bat edo energia pixka bat edo indar pixka bat, baina era berean nekeak pilatu behar duela han buru belarri, lanean jarraipena egiten diharduten horien guztientzat, eta holako momentuak, ez, lehen aipatu dugun, ba, zera, Margaren momentu hori, baina beste hainbat ere, ba, oso hunkigarri egingo direla, ez? Bai, noski, ze gainera zuk pentsa, ba, guk orain Korrika nola bizi izan dugu egun hauetan, ba, iritsi zenean gure herrira, kalera atera ginen, eta korrika egin genuen pixka bat, eta gero etxera bueltatu ginen, gure ohera, eta hementxe gaude, baina korrikak jarraitu du eta lanean jende asko dago, korrika gertatzea ahalbidetzen duena, eta noski, ba, nekea ziur nabari dutela. Oso ederra ikusten ari gara orain hementxe Urdulizko futbol taldeak daramala lekukoa, eta iruditu zait pixka bat aurreratuta doazela, batzuetan gertatzen da lekukoa eta pankartaren artean ia ez dagoela tarterik, eta besteetan lekukoa asko aurreratzen da, eta pankarta pixka bat atzerago geratzen da, beraz, mutikoak lasaitu pixka bat erritmoa, eh? Mesedez. Gaur ikusi dut erorikoen inguruko meme horietako bat, kaixo, kaixo Garazi, berriz ere entzuten zaitugu, bai? Aiar aldera iristen ari zinen zure kontakizunean, esango nuke. Aizu, Garazi, aipatzen zenuen leheno, ba, Bizkaian sartzeak nolabait amaiera gertuago psikologikoki edo ikustera zaramatzala. Aipatzen nion Goiuriri, nekeak ere eragingo duela, akaso emozioak ere pixkat borborrago, pilpilago egotea, eta gaur, lehen ere, ba, helarazi diguzun bideo horretan, ez, ikusi dugun, bezalaxe, ba, ez dakit, ba, holako egoerak, ez, Marga Muruari egindako aitortza hori, bera ere hunkituta ikusi dugu, zuek ere emozioak pixkat hola saltxan izango dituzuela. Ze ona, ba, aizu, azken horretan, ba indar horrek behintzat jarraitzea, eta pentsatzen dut, bai, nekeari ere nolabait han bizi den energia horrek ere eragiten diola eta egiten duela gora. Zer espero duzu gaurkorako, Garazi, lehen ibilbidea aipatu duzu, bada mugarri bereziren bat, bada nolabait, bueno, ba, gurutzatuko duzuen punturen bat agendan markatuta behar duguna? Epa, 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 epa. Garazi Castaño, ba, horrekin geratuko gara, ordu batak eta piku bitarte horretan, Barakaldotik Erandiora zerbait polita gertatuko da. Ba, bueno, Erandiotik Barakaldora. Ordu batak eta piku konektatu Korrikarekin ikusi, eta guk ere egunean zehar Garazi Castañorekin etxe honetan Naiz Irratian jarraituko dugu informazio hori gurera ekartzen. Garazi Castaño, ba, mila mila esker gaur ere, eta animo, oraindik egun pare bat, bueno, guri egun bat geratzen zaigu, zuei zerbait gehiago, beraz, gozatu eta jarraituko dugu bihar berriz ere izango gara elkarrekin. Ba, entzuleok, goizeko 10:34 ditugu, eta esan da bezala, ba, guk aurrera egingo dugu, maite duten tartean murgildu behar dugulako, eta nolabait, ba, egun hauetan Korrikak agintzen du, eta gure, ba, saio antolatzeko ordutegi ohikoa pixka bat, dantzan jartzen digu, baina gustura jartzen dugu dantzan, ez pentsa, bada guretzat ere energia txute bat, goizetik, ba, saio hasi eta segituan, ba, Garazi Castañorekin bat, egiteko aukera hau izatea. Sustrai batek nabiltzen barrendik hiribiltzen gaur baneki nola irten, irten, nola izu edeseraiki. Aski dut zure esku. Goiuri Zeizarandia. Kaixo. Noa Gaztañaga. Kaixo, egun on. No, hirurak elkartu gara behingoz. Bai. Eta maite duten tartea egiteko aukera dugu. Ez ziazu esan Lierren hasi kantu hau ez denik bombazo bat. Ahaztu nahi nuke orainaz gain zer denik baretzeko. Tira, ba ez dakit, zu hasiko zara maite dutekin, Goiuri, noa hasiko da maite dutekin, noa dauke pixkat, aurpegia maite duta oso ondo prestatu ez izanaren oraindik. Nik daukat maite dut ez bat, triste nago. A ber, ba. Triste nago baieztatu dutelako Kutxa Espazioa edo Eureka Museoa ekainean itxiko dutela. 25 urtez, irekita egon da, badakizu, dibulgazio zientifikoa egiten zuela bereziki museo horrek. Ziur naiz entzule asko eskolarekin agian, joan direla, Eurekara edo Kutxa Espaziora, eta han, ez dakit, probatu dutela, elektrizitate estatikoarekin ilak tente nola jartzen diren, edo mezuak hodietatik nola bidaltzen diren. Bueno, ba, leku kuttuna izan da nere haurtzaroan behintzat, eta pena ematen dit. Esaten zuten, aspalditik genekien, ixtekotan zirela, zerbait plantilla behintzat langileak Tabakalerara eramango zituztela, baina orain esan dute ez dala, ba, museoa bere baitan, ba, Miramondik edo Miramon ingurutik, Tabakalerara joango, bi gauza desberdin izango direla, eta bueno, ja badu data eta jo, ba, triste jartzen, no, albiste honek? Ez da gutxiagorako, egia esan, egia da notizia hau nolabait kolpeka jasotzen joan garela, ze lehenago ere itxiera ikusi genuen, gerora zertxobait atzeratu zen, badirudi orain atzeratuko dena dela Tabakaleran. Bueno, ba, Eureka Museoaren, ez dakit, spin-off txiki bat sortuko dutela, espazioak berak ez duelako gehiagorako ematen, eta 2027rako ea ba Tabakalerako, ba, no, zentro hori irekitzeko aukera ote duten, Atenea izango duela, baina bai, nik ere bat egiten dut pena honekin, eta egia esan, ba lehenago ere nolabait salatu, kritikatu eta penaz hartu dugu notizia, eta notizia bueno, atzeratu, zertxobait trabatu eta azkenean badirudi ekainean itxiko duela behin betiko bere atea. Joango gara. Eurekak, igual joan beharko dugu, bai. Bai, Ura ekaina agurtzera. baino lehen. Bai. Asko nintzen, urrez nintzen estali. Geruzak biluztuz egia desestali. Zurera. Noa Gaztañaga, zein da zure maite duta? Edo maite dut ez da, baina gauza bat esango dizut, hasi berri zara eta maite dut ezekin ezin duzu gehiegi flipatu, eh? Ez. Goiurik bai, ba, ja galoiak dituelako eta nahi duena egiten duelako, baina berez saiatu behar dugu baikorrago kontatzen. <laughs> A ber, nere maite duta pixkat igual frikia, baina egia dala, nere kuadrillan asko hitz egiten gai bat egun hauetan, eta igual gazte askok asko hitz egiten duen gaia, dala, astearte hontan gure infantziako telesail bat bueltatu dala. Hannah Montana. Bai, Hannah Montana. Hannah Montana. Ta nik uste, bai, osea, gainera horrekin batea hitz egin da beste hainbat telesail bueltatuko diala, eta ez dakit, da pixkat, goatzea, oi, zertzan gutzat Disney. Disney bezalako. Ba, ni nago Hannah Montanaren itzulera honekin, oso in. Denak, nik uste denak. Jarri, Iñigo, jarri Ordinary Girl. <laughs> Oh, yeah. La, da, da. Don't get me wrong, I love who I am. I don't wanna be ungrateful, it probably sounds strange. Honekin Goiuri zer nahi duzu? Noaren belaunaldiarekin nolabait mimetizatu? Hori, Zenbat urte dauzkazu? Nik 22. Goiuri, zuk 32 egingo dituzu aurten? Egin ditut ja, noiz nere urtebetetze eguna. Ai. Ah, egia da, urtarriak 10. Bueno, Osea, esango dizut, bizitzan 4-5 urte betetze egun dakizkite. Baina itxoron, a ber, Hannah Montana, bilatu orain dela 20 urte. Ze datatan, claro, orain dela 20 urte, Orain dela 20 urte. Baina, claro. Ba, igual da gehiago Goiuriren belaunaldikoa zurea baino, eh? Bai, ni ja pixka Ojo. bat nizan, bai, hoi esan behar nun. Bai. Ba, Ni pare bat urtegatik pixkat kanpoan utzi, harrapatu ninduen. Nik gainera, claro, orain, streaming plataformen bitartez eta ikusten dugu, ba, agian mundu mailan denok aldi berean eta horrelakoak, ez, baino, lehen ez eta itxaron behar zenuen, ba, bueno, bikoizten zituzten eta gero, ba, hemen Euskal Herrian ea noiz botako, eta ni 2009an joan nintzen ingelesa ikastera, bueno, ez nuen tutik ikasi, baina joan nintzen Miamira ingelesa ikastera. Eta zer zen hango bizipenetako horrela gogoangarrienetako bat? Ba, Hannah Montanako atal berriak Bai. ikusten nituela han estreinatzen zirenean, eta orduan gero Euskal Herria bueltatu nintzenean, Euskal Herrian emititzera, zijoazen, denboraldia, nik jada ikusita Ja ikusi neukala, zenuen, claro. bueno, Bai. Hannah Montana, top. Han. In this world for an ordinary girl. So give it everything or nothing at all. Get back on your feet when you stumble and fall. Nik maite dut, ez bat ekarriko dut, bueno, maite dut ez bi ekarriko ditut, baina lehenengoa datorren astean gurean izango dugu Amaterra taldea, eta horren bateria jole Iñaki Letamendiaren, bueno, ba, aita zendu da azken, ordu hauetan, gaur gauez horrelakoen batean, esnatu eta Instagramen sartu naiz, nahiko hau eskaxa pasa dut nik ere, eta ikusi dut Iñaki Letamendiak berak, ba, bere sare sozialetan, jakinarazi duela dagoeneko, ba, gerta zitekeela bagenekien zerbait. Bueno, aita txistularia, semea perkusionista, ba, euskal kulturan, folklorean eta musikan, asko eskaini dutenak, eta bueno, ba, hemendik bai Amaterra taldeari datorren astean gurekin izango delako, baina batez ere Iñaki Letamendiari, ba, besarkada estu-estu bat, aita galdu duten, egun hauetan. Girl. Eta beste maite dut ez da, maite dut, ez dut batere maite, Urtean 40 kontzertu eman eta mukiz josita egotea kontzertu bat kantatu behar duzun egunean. Gaur postal kolekzionistak eta esan ezin bi taldeak batera ariko gara Gasteizko Izaskun Arrue kulturgunean. Arratsaldeko 8:00 hasiko gara bertan, sarrerak oraindik salgai dituzue, baina gaur uste dut kantatuko dudala Kafe bat zor diazu orain. <laughs> Egia esan, orain hobeto xego sentitzen naiz, pixkat drogatzen nabil tope, baina Drogatzen nabil tope. Bai. Bida, gaur goizean egosi dut zain mina, jengibrea, eta limoia, eta eztia bota diot, eta horrekin ba, gutxi gora bera, ea pixkat hola dena goxatzen nuen. Joan naiz gosaltzea salda beroa, haragi gosia eta txorixoa. Fua, ze Iruditu zaidalako horrek emango zidala hola, fuste pixka bat. Bai, hori da esaten dutena beti, ez? Mukientzako txorixoa bezalakorik ez daula. <laughs> Bai, txorixoa. Aspaldi Ez dut entzuten behin batian Loiolan. Pixkat hola nabil, bai. Onartu behar dut denbora badela. Badago atal bat Friends telesailekoa, uste dut hau kontatu duela behin baina gehiagotan, Phoebe Buffay pertsonaiak, bera abeslaria da eta gitarrarekin no joaten da hor tabernara, kafetegira abestera, eta gaixotu egiten da. Eta han non konturatzen den gehiago gustatzen zaiola bere ahotsa, gaixorik egon da. Eta orduan, ba, gaixo dagoenez, ba, abesten du pixka bat horrela eztarria hartuta dauka, eta iruditzen zaio agian, ba, jazz puntu bat ematen dio, hola, pixka bat sexigoa, eta orduan gero ja, pasa egiten zaio gaixoaldia, eta orduan saiatzen da gaixotzen. Eta orduan, jo, Ai. ingurukoak gaixorik baldin badaude, Kleenexak kentzen dizkie, joaten da kafetegiko katiluak txupatzen ea gaixotzen den, ze berak nahi duena da gaixotu berriro, abesteko pixka bat horrela. <laughs> Egia da badagoela zerbait aje egunetan, parrandan atera zara eta zaude batetik pixkate labilago edo hola azala pixka sensibleago daukazun horretan, eta bestetik ahotsa pixka ronkoago, Bai. Zure ustez dexente hobeto ari zarela kantatzen eta gauzak egiten. Gero uste dut ez dela oso erreala, baina badago zerbait hor pixkate, hor ronkogo zaude eta ahotsak beste puntu bat hartzen duen horretan. Baina aukera hori izan zitekeen gaurkorako aukera bat, postal kolekzionistak, ronko xamar, baina mukixi xamar ez dakit nik oso garbi oso aukera ona den. Baina badauka gauza on bat eta maite dut bat, maite dut ez honek. Ui, ama. Ze guri behin Idoia Xarmak esan zigun kafeina oso ona zela mukosidadea kentzeko. Hori egia da. Eta horrek ematen dit aukera kafe hartzeko gaur barra barra. Kafe bat zor didazu orain. Tren honek galdu zuen. Goiuri kafe bat zor didazu. Ez dizut kaferik zor. Ez, zea. Ez. Atzo nik batu nun. Bueno. Ba, begira. Opa, begira. Reklamazio gutuna. Kafe bat zor didazu orain. Besarkada hautsien klubeko atarian. Bai talde anonimoen lantaldean. Ez omen naiz ongi etorria. Ba, entzuleok behin promo egiten hasita egin egingo dugu ondo, gaur postal kolekzionistak eta esan ezin Gasteizko IAKan Izaskun Arrue kulturgunean, arratsaldeko 8:00 plazer baduzue, hantxe izango gara mukizu eta guzti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bueno, Iñigo Goiuri, oraintxe bertan ibili geala Hannah Montanataz hitz egiten, eta telesailetaz. Gaurko honetan ekarriko dizuet, bueno, telesailzale telesailzaleek hitzordu berezia izango dute gaurkon crossover kultura series jaialdian, Donostiako Tabakaleran hain zuzen, Movistar Plus plataformak bi ekoizpen berri estreinatuko ditu, Yo siempre a veces eta por 100 millones. Gogoan dut crossover abiatu zenean, Maitena Salinasek ekarri zuela hona eztabaida bat, eta zen Friends edo Sex and the City zaleagoak ginen. Zuri harrapatu dizute bi horiek noa? Ez. Ez, ez da. Osea, nire lagun batzuk eta hola ikusi dute Friends, baina ni ez iritsi. Bueno. Goiuri kontua da dauzkala 32 urte, Baina, geiken 30. Nahi duenerako izan ditzake negatibo, eta nahi duenerako 60ko hamarkadan bizi zen. Orduan, denerako ematen dio. Tira, Yo siempre a veces eta por 100 millones. Bi estreinu horiek izango dira, Movistar Plus plataformaren bi ekoizpen. Badakigu zerbait hauen inguruan? Bai, bueno, alde batik daukagu Yo siempre a veces, honek eguneroko bizitzako egoera konplexuz hitz egitegu, planak apurtzen diren uneak, familiaren aldaketak eta bikote harremanen zailtasunak ardatz hartuta, umorea eta drama nahasiz, emakumeen bizipenak modu zintzo eta gertukoan erakusten ditu. Bestetik, por 100 millones daukagu, telesailak benetako gertaera batean du oinarria, 1981ean Bartzelonan gertatutako bahiketa batean. Istorioak hiru gizonen bizitza jarraitzen du, egoera ekonomiko zail bati aurre egin nahian erabaki muturreko bat hartzen dutenak. Bi proposamen hauek estilo eta gai oso ezberdinak jorratzen dituzten arren, helburu bera dute, ikuslea harrapatzea eta istorio indartsuak eskaintzea. Honekin jaialdiak berriro erakutsiko du telesailak kultura garaikidearen erdigunean daudela. Tira, ba, askorako emango dute, por 100 millonesek gainera, ba, Quini Futbol Club Barcelonako futbolistaren bahiketa historikoaren inguruan hitz egiten du, eta uste dute ikusmin handia dagoela bien inguruan. Ikusmin handia dagoela bien inguruan, baina uste dut, crossoverren edizio honen nolabait, berrikuntzetako bat ikusle gonbidatua izango dela. Nolabait, bueno, saio berri bat, eta bertan Sara Zurza izango dela protagonista. Bueno, Donostiako abeslaria kontatu beharko digu zer egingo duen honen guztiaren inguruan, edo zer den ikusle gonbidatuaren, atal berri hau. Sara Zurza, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on, Iñigo eta konpainia. Bueno, lehenik eta behin galdera bat erantzun behar diguzu. Zu zinen Friends zalegoa edo Sex and the City zalegoa? Ostras, ze galdera zaila. Uf, uf, uf. Ba, esango nuke behar bada, Friends. Opa, nik uste nuen beste apostu egingo zenuela, eh? Ba, nuen hor. Ja, bai, a ber, eske Sex and the Cityrekin nere, osea, asko gustatu zait beti, eta asko ikusi dut, baina egia da, gero urte batzuk beranduago berriz ikusten baduzu, ez dela Egia da. Ez dakit, errealitate batzu daude hor ez diatela asko. Bai, hau aipatu izan dugu inoiz Goiuri eta biok ere, uste dut antenan inoiz, ba, telesail berriak, and Just Like That, eta bestelakoak, pelikulak eta agertu zirenean. Ba, igual ez duela hain ondo zahartu, telesailak, eta, bueno, badaudela hor gauza batzuk, ba, tira, bai, igual, hain gustoko ez ditugunak. Aizu, Sara, aipatu dugu, badagoela, bueno, ba, nolabait atal berri bat, espazio berri bat crossover honetan, eta bai, ikusle gonbidatu, eta hori zu zara. Baina ze gehiago konta diezaiokegu entzuleari ikusle gonbidatu honen inguruan? Ba, begira, ikusle gonbidatuaren atala crossover telesailen, jaialdian, izaten ari da 30 minutuko elkarrizketa bat, neri gaur Urtzi Urkizu kazetariak egingo diten elkarrizketa da, gero Ilenia dago beste ikusle gonbidatu batzuei ere baita ere egiten, eta bereziki ba, bi elkarrizketa batzuk non behar bada, telesailen industria edo kulturarekin zuzenean zerikusirik, ez duten, bueno, ez dakit zerikusirik ez duten, baino ikusle, etxean dagoen ikusle horiei, gure gustuak jakinarazteko elkarrizketa batzuk. Orduan, bueno, nik uste dut, entretenigarria izango dela, ze hitz egingo dugu ba pixka bat, nere kasuan, ba, nere gustuetaz, zenbat telesailen inguruan zenbat ikusi ditudan, zeintzuk gustatzen zaizkidan, ze genero, zeintzuk ez. Pixka bat errepasa egiten nere telesailen, ba, bizitzari, gutxi gora behera. Ados, ados, ba tira, ba Sara Zurza bertan ikusi ahal izango duzue. Sara telesailen inguruan eta pelikulen inguruan eta azken aldian irratian ere aritu izan zara eta bat batean, ba, bueno, musikari eta abeslariaren. Beste zerbait ere deskubritzen ari gara, Sara Azurza zinefilo eta seriefilo bat. Bai, arrazoi guztia daukazu. Egia da, nik batez ere azken hamarkadan telesail dexente ikusi ditudala, nahiko telesail zalea naizela. Filmak azkenean betidanik ikusi ditut, ez? Baina egia da azkeneko hamarkadan hori izan dudala behar bada baita ere paradigma aldaketa honekin, ez? Telesail asko ikusi ditut eta ez neukan aukerarik horrekin zerbait egiteko, ez? Orain arte. Eta orduan, bai, egia da aurten hasi naizela ba pixka bat horrekin tonteatzen, bai. Aizu, badakizu zein egon den crossoverren eta ez den etorri guri kaso egitera Iñigo? Zein? Fariba Xeijan. Fariba Xeijan ikusi dut, bai. Bai, astelehenean egon zen Nagore Aranbururekin, egin zuten klaketaren saio berezia, eta nola gure, bueno, bigarren kafeko aurkezlea izan zen Fariba Xeijan, eta nola orain Madrilen bizi den, ba, ezin izaten dugu berarekin aurrez aurre askotan egon, eta esan genuen behin, bueno, badator crossoverrera agian engainatuko dugu etortzeko, eta azkenean astea joan zaigu, eta ez da etorri gurera, Fariba. Ez da etorri gurera, ez, eta igual amua bota ere ez diogu bota. Nik duela gutxi audio bat bidali nion eta pixkat biston utzi nau, eta Ai. akaso hau ere entzuten ari baldin bada, ba, aurreko audioa entzun eta hau erantzungo digu, baina Euskal Herria egiten duen hurrengo bidaian entrevista dezakegun Fariba Xeijan, azken urte hauetan izaten ari den ibilbide guztiarekin, eta Sara Azurza ari ginen deskubritzen nolabait, musikari seriefilo bezala, Fariba Xeijan aktore musikari bezala ere akaso batzuk deskubri lezakete, ze Sara Azurzak eta biok abestu dugu eta jo dugu eta ikusi dugu Fariba Xeijan oholtzetan behin baino gehiagotan, bai ez, Sara? Bai, duela asko, bueno, nik Iker ezagutu nuenan, bera ere bai, Faribak bere proiektua zuen, bertan ere ezagutu dugu musikari bezala, eta, claro, orain grazia egiten dit baita ere, ez, orain bera bere aktore ibilbide horretan, ba, musika ere uztartu duela esan behar dugu. Bai, zalantzarik gabe, eta aktore lanetan halako arrakasta duen honetan badirudi musika ibilbide hori, ba, bigarren plano batean dagoela, baina Fariba abeslari trebea da, eta saltxeatzen baduzue, topatuko duzue haren inguruko bide asko. Sara Azurza, ba, galdetu behar dizugu, aipatu ditugun bi telesail horiengatik, Yo siempre a veces eta por 100 millones estreinaldiak datoz, crossoverrek izango du nolabait, bueno, ba, bi ekoizpen horiek estrenatzeko aukera, zerbait ikusi ahal izan duzu, zerbait dakizu euren inguruan, ze kontatzen diguzu? Yo siempre a veces inguruan ikusi dut, bai, nahiko itxura ona daukala uste dut. Gero egia da ikusi dudala, bueno, behar bada arreta eman didan beste telesail bat dela Arrabalear, uste dut, baita ere jaialdian estreinatu dela, eta ikusi nahi dut HBO-ren ekoizpen bat da. Baina, bueno, ez naiz asko guztietan sartu, baina bai, Arrabalear daukat gogoa ikusteko. Eta, bai, handia ez bat, baina. Ederki, ba, aizu, ba, Sara, gozatu gaurko crossoverraren hitzaldi edo hitzordu honetan hobeto esan da, eta kontatuko diguzu ea zer nolako esperientzia suposatzen duen, ba berrikuntza honek ikusle gonbidatua bezala, ba, deitu duten honek, eta zu protagonista izango zaituenek. Bai, mila esker. Zaindu asko. Aio. Iñigo, crossoverreko hurrengo edizio baterako nik uste dut, gonbidatu behar zaituztela zu, egiteko monografiko bat doktoren Alaskari buruz. Oh, doktoren Alaskari buruzko monografiko bat egin dezakegu. Kontatzeko ze ona den lo egiteko. Ze bereziki lo egiteko erabili duzu telesail hori. Bueno, erabili dut, pixkat slow audiovisual deitu genizaioke. Oh, wow. Ze doktoren Alaskak irauten du pixkat infinito, eta nik ez nuen nahi bukatzea orduan, bai, gauean, Behin eta berriz atala, bai, eta pixkat atala, zuk badakizu lo hartzen duzunean, ez dakizula zehazki ze momentutan hartu duzun lo. Eta orduan hurrengo egunean telesaila jartzen duzunean diozu ja, baina hemen, azken 3-4 minutuak Testuingurua behar dut. lo pasa nituen, beraz, 5 minutu atzera egiten duzu, eta 10 igual ikusten dituzu. Orduan, doktoren Alaskanik, bai, gozo-gozo bizi eta dastatu ahal izan nuen, bai. That's just the way it is, baby. Entzuleok, The Rembrandts entzuten ari gara, bueno, I'll Be There For You kantuaren aitzakian, ba, Just The Way It Is Baby kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutu paretxoa, eta segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto estudio zentraletara. Gure hurrengo gonbidatuak dagoeneko hemen dauzkagu, eta ez dakit pianoa jotzeko baimen esken dabiltzan. Goiuri, ikusten ditut animatu xamar, gure farxan morra, ba, jotzeko. Lasai asko, nahi baduzue. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleo, ba, goizeko 11ak puntu puntuan ditugula, bagoaz azken ordukoaren bila gure estudio zen. Lander Martinez lankidea, hantxe dugu eta. Lander, egunon. Egunon Iñigo eta egunon entzule guztioi. Gaurkoan aipatzeko ditugu memoria gaiak. Hain zuzen ere, frankismo berantiarreko errepresioaren ondorioz hildako 15 laguni hainbat euskaldun horien artean kalte-ordainak ematea onartu baitu Espainiako gobernuak. Angel Victor Torres lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak Victor Manuel Pérezen 23 urte zituen Portugaleten bi tiro jaso zituenean eta Francisco Javier Núñez Fernandezen komisarian errizino olioa edatera behartu zuten eta hil zenaren kasuak baieztatu ditu horien artean. Espainiako gobernua 50 bat eskaera aztertzen ari da 1978ko urtarrilaren 1tik 1978ko abenduaren 29ra bitartean errepresio frankistaren ondorioz hil ziren edo lesio larriak jaso zituzten beste horrenbeste pertsonari kalte ordainak eta konponketak emateko eta dagoeneko 15 bat eskaera onartu ditu. Angel Victor Torres lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak aurreratu duenez. Gobierno, señorías, trae a convalidación por esta Cámara el Real Decreto Ley 6/2026 de 3 de marzo, por el que se modifica la Ley 2022 de 19 de octubre de Memoria Democrática, sobre el reconocimiento a favor de personas fallecidas o con lesiones incapacitantes por su actividad en defensa y reivindicación de la democracia. Horien artean hainbat euskaldunen kasuak daude, Victor Manuel Pérez eta Francisco Javier Núñezenak baieztatu ditu ministroak. Kongresuko osoko bilkuran esan du hori memoria demokratikoaren legea aldatzen duen lege dekretua baliozkotzeko eztabaidan biktimen kolektibo horri estaldura emateko eta aplikatzeko denbora esparrua 1978ko abenduaren 29ra arte zabaltzeko. Egun horretan sartu baitzen indarrean Espainiako Konstituzioa. Hala, kalte ordaina emango die Victor Manuel Pérezen senideei greba batean aldeko oktabilak banatze hutsagatik. Bizkarretik bi tiro jaso eta hil zutenari eta Núñez Fernandezen senideei. Y permítanme acabar mencionando a Francisco Javier Núñez Fernández. Al volver de misa con su hija de 3 años, se encontró con la represión policial contra una manifestación por la amnistía que se celebraba en Bilbao. Logró dejar a su hija en el portal, pero recibió una dura paliza por parte de la policía franquista. Al día siguiente, al ir a denunciar los hechos, fue torturado. Se le hizo beber un litro de aceite de ricino y coñac y murió 13 días después en el hospital. Ministroak aipatutako beste kasuetako bat Manuel Jose García Caparrosena da, 18 urte hil zituela, hil zen 1977ko abenduaren 4an Andaluziaren autonomiaren alde Malagan egindako manifestazio batean. Bestalde, Bizkaiko Foru Aldundiak aurreratu duenez, argindarraren, gasaren eta erregaien gaineko zergen jaitsierak 125 milioi euroko galera ekarriko du hiruhileko diru bilketan. Elixabete Etxanobe Bizkaiko ahaldun nagusiak ziurtatu du Bizkaiko aldundia prest dagoela azkartasunez jarduteko ekialde ertaineko gatazkak ekar ditzakeen ondorioen aurrean. Besteak beste, ehun ekonomikoari likidezia txertatzeko eta inbertsio berriak eta kontzentrazioa indartzeko zerga neurriak aktibatzea aurreikusten dutela dio. Gainera, dagoeneko aplikatzen ari dira energiaren prezioa jaisteko zergetan egiten diren murrizketak eta kalkulatzen da hiruhileko honen 125 milioiko murrizketa ekarriko dutela diru bilketan. Etxanobek agerraldia egin du asteazken honetan Bizkaiko Batzar Nagusien osoko bilkuran, Elkarrekin Podemoseko Richard Vaquero batzarkideak Ekialde Hurbileko gerra eskaladaren aurrean hartu beharreko neurrien galdegin ostean. Hay sectores que siguen obteniendo beneficios extraordinarios como las grandes energéticas y, como ya defendimos en crisis anteriores, creemos que es de sentido común que quienes se benefician de esta situación contribuyan a financiar las medidas de protección social y económica. Aldarrikatu du Euskal Autonomia Erkidegoan alderdi moreko kide ere badenak krisiaz baliatzen diren enpresa energetiko eta finantziero handiek ekarpen sozial handiagoak egin beharko lituzketela krisitik ateratzen laguntzeko. Eta ekialde ertainera joanez, Irakek Ameriketako Estatu Batuen erasoak salatu ditu azken 24 orduetan gutxienez 22 lagun hil dituzte herrialde arabiarreko mendebaldean. Lehen ministroak uste du aireko erasoek zailtasun eta oztopo gehiago sortuko dituztela eskualdeko egonkortasuna lortzeko ahaleginean. Washingtonen aliatuak izan arren gogora ekarri dute erasorituko herri mobilizazio indarren milizia herrialdeko indar armatuen parte direla. Eta Israelek gerra borborrean ikusten du Benjamin Netanyahuk 400.000 erreserbista deitzea aurreikusi du. Israel Katz defentsa ministroak harrotasunez aldarrikatu du 15.000 jaurtigai bota dituztela 12 egunetako gerran jaurtitakoaren laukoitza. Libanon hildako kopurua 1.094 lagunetara heldu da 121 haur barne. Goizeko 11:05, ez dugu bestelakorik aipatzeko trafiko kontuetan, lasaitasuna uneotan euskal errepidetan, beraz seinalea bigarren kafeako lankideei itzuliko diegu. Eskerrik asko Lander Martinez, eguerdiko 12etan, informazioari helduko diogu berriz ere Naiz Irratian. Guk bitartean aurrera egingo dugu entzuleok gure hurrengo gonbidatuak aurkezteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku ahurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak. Igandea, eguzkia, laino bat edo beste, giro epela eta udal plaza jendez lepo. San Ferminetako txupinazoaren eguna izan zitekeen, baina ez, korrika zen. Milaka eta milaka pertsona elkartu ziren Iruñean euskararekiko maitasuna erakusteko. Zerbaitengatik da lingua navarrorumaren hiriburua. Alde zaharretik auzo berriagoetara, Sarriguren, Mendillorri, Erripagaina, Lezkairu, eta horietan ehundaka ume lehen lerroan. Hortxe, euskararen etorkizuna. Baina korrika Bilbora iritsiko da eta agur esango diogu. Ez dugu hurrengo ediziora arte korri egingo, ez behintzat egun hauetan bezala. Baina korrika amaitzen denean ere, Iruñerria euskalduntzen jo eta su jarraituko dute hainbat euskaltzalek. Horren adibide da Irauli elkartean. Lehenengoaren gisa berean. Eta agian ez dira egunero goizeko 4:00 furgoneta baten atzetik korrika ibiliko. Baina esan dezakegu hunkigarria dela pentsatzea edozein ordutan nonbaiten zoro zoragarri batzuk euskararen alde lanean dabiltzala Gazteluko plazan. Sortu duten zulotxora. Hurbildu duzu. Egunon, Erkuden Xabi eta Jon, zer moduz? Egunon. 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 Ondo zaudete? Ba, bai, egia esan oso hitz politak esan dituzu, eta bai, gaude emozionatuak, bai. Ez dakit hobetuko dugun. Ba, ziur baietz. Galdera errexak prestatu ditu gainera, eh? Duela gutxi sortu zenuten Irauli, familien hizkuntza ohituretan eragiteko asmoarekin, ez? Euskalduntzea, baino familiaren ikuspuntutik. Leku ezin hobean gainera, ez? Gazteluko plazako laugarren zenbakian. Nolakoak izan dira lehen hilabete hauek? Bota, Jon. Hasiko naiz. Bueno, sorrera bera polita da, ez, kontatzea. Nolabait gure korapiloetatik abiatzen gara, ez? Gu gara haurrak ikastoletan dituzten guraso, eta orduan, bueno, ba, lehen lerroan bizi ditugu gauza asko, ez? Pues haurrak erderaz haien artean, guri ez dakit zer, eta pixkat, bueno, hor korapilo batzu ditugu, hola definitzen dugu, ez? Ez genuen, bueno, ez geunden eroso, ez da? Eta orduan, esan genuen, bueno, egon gaitezke, sofan kexati edo zerbait egin, ez da? Eta orduan, bueno, horrekin gogoetan geundela, gertatu zen, LABA berritu zela, eta bagenekien irailean abiatuko zutela fase berri hau, oso indartsu, eta ondoan zegoen lokalean, zegoen Iñaki Munarriz Bitxidendarekin jubilatzea zela. Eta orduan, bueno, Iñakirekin badugu harremana eta familiarekin, eta euskaltzalea dira, eta esan genuen, bueno, hau da momentua. Eta, ba, hiru adar horiek batu eta sortu genuen Irauli. Hain zuzen, familientzako kalitatezko jarduerak eta zerbitzuak eskaintzeko. Orain, pentsatzen duzunean, bueno, igaro zaretela, hau egitea ondo legoketik, ba egin dugu, da, ze pentsatzen duzu, ze sentitzen duzue? Bueno, ba, egia esan, abiatu ginen pixkat amets batetatik, ez? Gu bagenuen, ba, euskaraz bizitzeko ametsa, gure buruan eta gure bihotzean, eta ari gara. Poliki-poliki bagoaz, hasi gara ja, ba, jarduerak eskaintzen, hasi gara ja pixkat komunitatea sendotzen, ja lehendabiziko harremanak, ja baita ere beste auzoan eta plazan dauden eta Iruñerrian dauden beste elkarteekin elkarlanean ari gara. Osea, bagoaz poliki-poliki, gure ametsa ja gauzatzen hasi da, eta oso pozik gaude badugu etorkizunera begirada oso baikorra dugu, eta pozik gaude, eta harro, ez da, ekipo? Bai. Abiatu ginen, bueno, ez zenbat, 6 hilabete. Eta orain ari gara nabaritzen jendea, eta baita ere, nolabait esateko kualitatiboki ere ari dela hurbiltzen, ez? Bueno, bada, ikusten da badela, bazela behar hori familietan, eta bueno, pues gure proposamenarekin, ba, jende bat, ah, ba, hau da, hau da. Eta nolabait, batetik, nola den, ba, batetik uste genuen baino errezago. Begira. Esaten dugu garela, bueno, gu batez ere, abiatu gara praktikatik, halako oinarri, ez dakit, ez, teoriko bai jarri bai, baina praktikan abiatu gara. Horrek daukan guztiarekin, lokatzak daukan gauza guztiarekin, baina, bueno, horre gustura gaude. Eta nolabait, abiatu ginen praktikatik, eta orain batek esaten duen bezala gara, esperantza praktikoa. Nolabait ari gara ikusten, bueno, ez dela hain zaila, Gauza batzuk, beldur batzuk genituen, nik neuk bertigo batzuk, eta ikusten duzu, ba, posible dela. Ez? Orduan, posible dela, eta, Erkuden dioen bezala, zera, bide luzea dugula eta oso interesgarria. Lokaletik, ez? Nolabait, estricto sensu, ez? Osea, lokala dugu, ez? Plaza, eta plaza ere nahi dugu landu, Iruñerriko sarea, baina, bueno, badugu ere bokazioa Euskal Herri mailan ere eskaintzeko, eta ari gara. Eta ari gara deia jasotzen eta proposamenak, eta, bueno, oso pozik, bai. Aipatu duzue beharra hitza. Beharretik jaiotako zerbait da, baino zenbat du beharretik eta zenbat intuiziotik. Espero zenuten adibidez esan duzu, ba, deiak jasotzen ari zaretela eta bazegoen intuizio hori esaten duena hau ondo aterako da. Edo hori orain iritsi da. Lehenago kezka besterik ez zegoen. Galdera ona da, eh? Ez dakit nola esan. Bagenuen gogoa, bagenuen intuizioa. Ez genuen intuizioa hainbeste deituko zigutenik, nolabait esateko, ez? Eta gainera ere ez dugu gure, ez dakit flipatu nahi, osea, 6 hilabete daramagu, ez daramagu hainbeste. Orduan, guk ere ona, aitortzen dugu hasieratik, guk ere ez daukagu konponbiderik. Nik nahi dut konponbidea topatu elkarrekin. Eta hori da, esaten ari garena. Guk ez dugu konponbide absoluto bat eta hola, baizik. Eta horregatik hemen gaude ere, inork, nahi baldin badu lagundu, ba, hemen gaudela, ez. Nolabait, eta labur esateko, eskaintza egiten dugu hiru bloketan, ez? Familiei, hitz egingo dugu hori, hortaz, nahi baduzu, zehatzago, eragileei eta gero akademiari ere. Eta akademiari esaten dioguna da, lagundu iezaguzu. Hemen gaude eta lagundu. Bideoa entzungo dugu. Familia euskaldunak anitzak gara. Baina askotan, egoera eta korapilo berberak edo antzekoak bizi ditugu. A veces no hablamos euskera y dudamos cómo acompañar a nuestras hijas e hijos. Beste batzuetan, nekatuak gaude gure seme-alabek gehienetan edo beti gaztelaniaz erantzuten digutelako. Aspaldikoak dira gure ametsak eta egindako hautua, gure oinordekoen hazia ere bagara. Eta zu, zein da euskararekin bizi duzun korapiloa? Imajinatzen duzu euskararen erabilera hirukoiztuko bagenu? Imajinatzen duzu euskara edertasunarekin eta kalitatearekin identifikatzea? Imajinatzen duzu gure arteko harreman sareak eta loturak handitzea? Eta hiri buruzagian jendearen mingainak euskaraz dantzan jartzea? Iruñeko bihotzean, euskal hiztunen komunitatea trinkotzeko espazio ireki batekin amesten duzu? Amets eder horretako protagonista izan nahi duzu? Korapiloak soilik modu kolektiboan aska ditzakegu. Elkarrekin, bai ala bai. Hiri buruzagia loratu. Eman dezake iraultzaile batek. Galdera oso zaila da, baina zuek egin duzue eta orain nik egingo dizuet zuei. Zein da euskararekin bizi duzuen korapiloa? Barkatu. Bai, barkatu. Nire kasuan 9 urte bete behar dituen txikitxo baten ama naiz. Nire gurasoak ez ziren euskalduna, baina euskaltzaleak ziren eta ikastolan ikasi nuen nik euskara. Eta ni behin nere bikotea, ez zuen euskaraz hitz egiten, gaztetan gaztelenako eskola batean egin zituen bere ikasketak, eta ja heldua zenean hasi zen euskara ikasten, orduan badu belarri prest, jarrera, baina egia da, modu natural batean ez zaiola euskara ateratzen, ezta? Orduan, gure etxean, badugu gaztelera, euskara, badugu hor nahaste, borraste bat, ez? Eta ni beti mantendu izan naiz, beti ni ereduko irakaslea naiz, orduan ni beti egon naiz oso tope-topera euskararekin, ezta? Euskara maite dut, euskaraz bizi nahi dut, ez? Ta nire hautua izan da. Orduan, txikiarekin ni beti euskaraz, baina egia da gero, bere erantzuna beti gazteleraz direla, eta jo, ni nengoen oso frustratua horrekin nengoen, nengoen eta nago, ez? Baina, orain nire euskararekiko, osea, euskararekin bizi dudan korapilo potentea, nire kasuan hori da, ez? Nik euskaraz hitz egin etengabe, eskola publikoan lan egin, gizartean, no? Beti lagunekin, familiarekin, poliki-poliki gero eta euskara gehiago erabiltzen dut, eta nire txikitxoa dela nire bihotzeko maitea, hori, da pixka frustrantea da, ez? Eta, Jonekin, Xabirekin eta taldekideekin askotan berak esan duen bezala, ez? Askotan badago kexa edo frustrazioa, baina modu individual batean, eta guk esaten dugu, goazen kolektiboa, goazen komunitatea egitera, eta goazen denon artean, porque azkenean egoera antzekoak bizi ditugu askok, ez? Ez gaude, mundu honetan bagaude, elkarrekin batzeko, ez? Aukera polita batean, ez, egoteko. Orduan, Zuen korapiloa ere, pentsatzen dut antzekoa izango dela. Bai, antzekoa, eta justu ontxe ez da zinena. Polita izan da ikustea, familia askok korapilo antzekoa dugula. Eta etxean, bakoitza bere korapiloarekin borrokatu ordez, konpartitzea korapiloa, eta guztien artean hasi asmatzen bideak, hasi asmatzen praktikak, tokiak, ideiak, elkarrekin korapilo horiei aurre egiteko. Eta hortan ari gara, korapilo horiei aurre egiten ari gara. Bai. Bai. Bo, nire korapiloa da, ni besteak beste, baina naiz Iruñeko euskaldun bat. Ezta, <laughs> hor daukan guztiarekin, esan dute erdal herria da hein handi batean, Iruña, ez? Baina era berean, eta horregatik jarri genuen hiriburuzagia, hor leloan, eta ez, hiriburuzagia Joanes deituriko idazle batek 18. mendean, 1713an idatzi zuen. Iruñea da euskaldunen hiriburuzagia, ez? Eta hor badago guk aldarrikatzen dugun ildo bat, ez? Lerro bat, euskaldunak beti egon garela Iruñean, ez? Eta Iruñatik mundu guztia pasatu da, historikoki. Osea, orain Irulegi agertu da, pentsa zazu 2000 urtetan zenbat jende pasatu den. Eta euskaldunak bertan egon gara. Eta izan gara, nolabait, eskuzabalak eta jendea lanea baldin badator, ongi, ez? Gero, pixkat, ez naiz hemen luzatuko, baina gerra zegoelako triskante izan zen kasu hontan Iruñeko euskal komunitatean, eta hor eten handi bat egon zen, eta behar izan dira bi hiru belaunaldi hortan errekuperatzeko. Eta hor agertzen gara gu, ez? Nolabait. Eta orduan, Iruñeko euskaldun batek ditu korapilo horiek, hauek <laughs> ez kuenta, Xabik aipatu bezala, asko dira. Baina hizkuntzak dauka gauza bat, eta guk ere aldarrikatzen duena, nolabait mundu individual hontan, igual gauza batzuk bakarrik askatu ditzakezu, baina hizkuntzarena ezin da bakarrik askatu, ez? Behar duzu <laughs> gutxienez beste bat, <laughs> edo jende gehiago, ez? Nolabait komunitatea behar duzu. Orduan, bihurtzen da, nolabait, komunitate egiteko modu bat, jendearekin egoteko modu bat, eta oso irekia dena, nolabait, hizkuntza da ardatza, eta ez da besterik eskatzen, ez? Beste batzuk askoz ere gehiago eskatzen dute, ez? Trukean. Eta hauxe. <laughs> Duela gutxi Iruñeko lagun batek kontatzen zidan egun hauetan korrikaren igarotze horrekin, ze hunkigarri izan zen guztia, eta bar, baina bazegoela lagun gipuzkoar bat eta lagun gipuzkoar horrek esan ziola, jo, eske sartu naiz denda batera, eta baziren, korrikako petoarekin eta baino erderaz ari ziren. Eta lagun honek esan ziola, ja maitia, eske zu zatoz arnasgune batetik, euskararen errealitatea da danakoa, baina Iruñean eta Nafarroan orokorrean, euskararen egoera askoz konplexuagoa da, eta konplexutasun hori ere ulertu behar da, ez? Eta pentsatzen dut zuei ere, aipatu ditugu, ez, kontraesanak, korapiloak, eta pentsatzen dut horrelako egoerak ere bizitzea egokitzen zaizuela. Badagoela euskararen alde dagoen eta euskaraz egiteko gaitasun hori ez duenik, eta hori ere ontziaren barruan behar dela, eta badela konplexuagoa eta akaso tokatzen zaizuela, ez? Arnasguneetatik, begirada epaikorrago hori edo batzutan bizitzea. Bueno, nik uste dut baita ere, Iruñean behintzat, bueno, nik uste Euskal Herria osoan, euskal familiak oso, oso, oso anitza garela. Osea, esan nahi dut, baditugu familia desberdin ugari, ez? Pues igual ama bat italiarra dena eta euskaldun batekin ezkondu dena, bere bikote euskalduna, ez? Badaude igual, atzerritik etorri diren familia batzuk lanbide bila eta haien seme alabak, D ereduan edo A ereduan matrikulatu dituzten familiak, ez? Ama bakarreko familia igual Zaragozakoa dena eta Donostia etorri da bizitzera esaterako, edo bueno, badira, pues aniztasun, oso anitza gara, oso desberdinak gara, ez? Eta orduan, pues nik uste guk nolabait iraulitik familia hauek guztia besarkatu nahi ditugu, ez? Ba, guk uste dugu A edo D ereduan izena ematen duten txikitxoien familiak euskaraz hitz egin, euskara ulertu edo euskara zero izan, familia horiek euskaldunak dira guretako. Orduan guk besarkatu nahi ditugu, ba, euskal familia anitza horiek. Bai. Egitarauari erreparatuta badago arreta ematen duen kontu bat. Biodantza familian, yoga familian, euskal dantza familian, ez da txikientzako egitaraua, ez da ekarri umeak utzi umeak hemen ikastaro batean, segi eta etorri gero bila. Dena elkarrekin egitea da asmoa. Dena da Familian, ezta? Hau da, txikientzako baino helduentzako ere bai, denak begira puntuan, ezta? Bai, justo hori oso garrantzitsua da guretzat eta hasieratik izan da. Guk ez dugu lokal barruan gertatzen dena behintzat, ze irauli maila gehiago ditu, baina lokal barruan gertatzen dena ez dugu nahi izatea horixe. Jun, utzi umeek, eta zu jun beste gauza batea bitartean ez. Gu nahi duguna da izatea espazio bat nun kalitatezko noski, baina bizipen goxo bat ere izatea familian. Gero, aurrexeago juten, gogoratzen zea egon zinenean ez, gogoratzen zea egon ginenean dantzatzen, gogoratzen zea egon ginenean ez dakit zer egiten, egon ginen horretan guretzat bere bizikoa da, bai? Hasieratik izan da eta hori asko zaintzen dugu, familian da, bai. Ze polita. Bai, hor, zera, bideoan ere aipatzen delako, zen testua Erkudenek egin eta da zoragarri gidoia, ez? Eta esaten dugunean, nahiko zenuke hizkuntzaren erabilera hirukoiztu, ez? Holako zeo zer esaten dugu, ez? Hori, horrek, no, ez, rigore zientifikoa du, zeren kale neurketetan, haurrak eta helduak baldin badaude, erabilera hirukoizten da, ez? Eta orduan ingeniero batek esango luke, bueno, ba, jarri elkarrekin etengabe, ez? Bueno, ba, hori da guk propio, hemen egiten duguna, ez? Horrekin hirukoiztu dezakegu, ez, ikusiko lortzen dugun ala ez. Eta, claro, Iruñea guretzat eremu hortan, nolabait, gure jendearentzat, elkartzeko tokiak behar ditugu, sortu behar ditugu, propio, ez? Hiztun komunitatea trinkotzeko, ez? Pixka bat ariketa hori egin behar dugu eta baldintzak sortu horretarako. Eta hori da irauli, ez? Lokal hortan, gertatzen dena. Nolabait, familia horientzako, topaleku izan dadila, ez? Eta hortik abiatu, ez? Pixka bat, zentrora joan eta abiatu. Eta horixe. Bai, eske luzatu naiteke gehiago, baina eske enrollatzen naiz. Aizu oso interesgarria da, gu entzuteko prest gaude. Aipatzen ari zinenaren harira burura etorri zait, nola lagun batek esaten duen baita ere, zebra bidean, ez? Semaforoa gorrian dagoenean askotan helduok gurutzatzen dugula, baina ikusten baldin baduzu, badagoela guraso bat ume batekin, esaten duzu, jo, ba, orain pasa nahi dut eta ez dator kotxerik, baino umea hor dago eta ez naiz pasako, ez? Umeari erakutsi behar diot soilik, semaforoa berdean dagoenean, pasa behar dugula eta, lagun batek esaten zidan, ba, euskararekin pixka bat antzekoa gertatzen da, ez? Nere joera beti da, gaztelaniaz hitz egitea, mahaian ume bat, ez badago. Eta ume bat balin badago, ja, joera euskarara, aldatzen da eta iruditzen zait, ba, oso aldakeraketa bitxia. Bai, hori da gertatzen dena, praktikarekin hori gertatzen da. Nolabait, kontzientzia hartze badago, nahita o nahi gabe, haurra daudelako, eta hori gertatzen da. Orduan adibidez, praktikarekin ikusi duguna da, jo, lehen aipatu batzuk bertigoa genuen, jo, eta orduan familia erdaldunak etortzen badira, ez? Hori, asko galdetzen digute. Eta, bueno, ba, praktika da, ez dela hain zaila. Osea, nola proposamena guztiak diren euskeraz, etortzen diren familiak, badaude kontzientziatuta. Orduan, ikusi dugu ez dela arazo, ez? Eta etortzen direnek badutela kontzientzia eta orduan, bueno, ez badagola zer egin eta, bihurtzen dela euskararako eta euskara erabiltzeko leku oso, oso, oso ona, ez? Eta bidea nahi dugu ikasi. Osea, badakigu igual hobeto egin daitezkeela gauzak eta Erkudenek dioen bezala, ez? Gara denetarik. Orduan, igual denei ezin diogu gauza bera eskaini, baina bakoitzari zer eta hortan asmatzea ere hori da irauliren lana, ez? Eta hortan ari gara. Eta horregatik, jarduerak ere oso, denetarik da, ez? Nolabait esateko, aipatu dituzu, ez? Yoga, biodantza, eta ez dakit zer, ez? Claro, holakotan, bueno, pues nola esan, ez duzu ze bat izan behar hortan parte hartzeko, ez? Igual bertso tailerrak sortzen ditugunean, ba igual eskatu behar da, ez? Euskara ezagutza gehiago, baina eta orduan ari gara hor ere bidean ikasten eta afinatzen, hori. Baina nolabait a priori zena bertigo bat ez dakit zer ikusten ari gara ez dela hala. Eta orduan errealitateak erakutsi digu, ba, eramangarriago dela. Zer moduz, edo zer nolako feedbacka jaso duzue, ba, ez dakit, gonbidatzen dituzunean, ba, pentsatzen dut biodantza norbaitek erakutsi behar duela, ez? Euskal dantzak norbaitek erakutsi behar duela, ez dakit, psikomotrizitatea familian, bueno, badago, ez dakit, irakasleak edo begiraleak edo dena harremanetan jarri zaretenean, Ze feedback jaso duzue? Ba, Jonek hasieran esan duen bezala, gu azkenean gara azpiegitura sozial bat, ez? Berak esan du, ba, ditugula nolabait hiru erpine, ez? Gure proiektuan, ez? Azkenean azpiegitura sozial honetan guk eskaintzen ditugu jarduerak eta zerbitzua familiei, ez? Gero erakundeekin elkarlana sustatu nahi dugu, ez? Eta gero hirugarren erpina dira eragileak. Orduan eragileak dira zuk esaten dituzun profesional hauek. Guk azkenean badugu espazio bat Iruñako Gazteluko plazan, orduan praktika euskaraz aurrera eraman nahi duten profesional horiendako badugu hor espazioa, orduan espazioa eskaintzen dugu. Orduan askotan gu jo izan dugu gertuko eragileengana, ez? Joan gara eta eskaini diegu aukera, eta beste batzutan, aldrebes, gerturatu izan zaizkigu euskal profesionalak, gerturatu zaizkigu eta aizue begira, landu nahi dugu indarra helduekin, ez? Orduan, bueno, pues aurrera. Orduan pixkat eragile horiek, guretako profesional horiek, pues hori, askotan gu joaten gara edo etortzen dira, hasi dira ja poliki poliki etortzen, gerturatzen, bai. Ze polita. Eta balego entzuleren bat orain esaten duena, ai ba, nik ere lagundu nahi dut, bazkide egiteko aukera dago, ezta? Bai, jakina, bai badugu gure web orrian, bazkide egiteko inprimakiaren lotura, eta bai, eta animatzen zaituztegu egia esan, porque azkenean, bueno, ba, gu, irauri, irabazi asmorik gabeko elkartea da. Orduan, jakina gastua badaude hor, pilo bat, eta gu hemen gaude, pues, gure ametsak aurrera eramateko, ez? Eta behar ditugu, ba, diru elkarteen diru laguntza behar ditugu, eta jakina, bazkideen, pues hori, laguntza baita ere, ezta? Eta ez bakarrik Iruña herrian, osea, Euskal Herria maila, azkenean gu, hasieran Jonek esan duen bezala, ez? Irauliko espaziotik abiatzen gara, Gazteluko plaza hartu nahi dugu, Iruña herria, Nafarroa, Euskal Herria eta mundua, ez? Orduan, ongi etorria zarete guztiok, Argentinan bizi zareten euskaldunak, eta hemen Iruña herrian, Tolosan, bai. Gu ari gara ikusten, Euskal Herriko familientzat pan ona dela larunbat pasa edo igande pasa, Iruñera etortzea. Nolabait, jende askok egiten duela, badakigu, baina propio, pues, esango dugu, ez? Etorri Iruñera bisitan, laban bazkaldu, arratsaldeko tailerretan parte hartu, Iraulin, eta hori ere nolabait, guri laguntzea da. Baina laguntzea da era praktiko batean, familia horiek ere biziko dutelako esperientzia hori, eta ez delako hain zaila, nolabait esateko, eta guri ere lagungarri zaizkigu Euskal Herriko lagunak. Nola etortzen bai, guk, claro, badakigu astean zehar, astearte batez, ez dira Tolosatik etorriko. Baina larunbat bat, igual bai, eta hala da, ari gara ikusten. Adibidez batzuk, erortzen dira, nolabait Iruñean aktibitateak daudenean, eman dezagun gure zirkoa, edo norbaiten kontzertua, edo la, ba, igual, arratsaldean baldin bada kontzertua, ba, goizeko tailerretara etorri gurera, eta, bueno, esan dut, Iruña plan ona dela Euskal Herriko familientzat, bai. Ona. Eta amaitzen joateko galdera bat egin behar dizuet, agian nahiko zaila dena, baina zuen iritzia jakin nahiko nuke. Nola irudikatzen duzue 5 urte barruko Iruña? Gu badugu amets polit bat gure helburuen artean, eta da Iruñako Gaztelu Plaza aurrez euskaraz jolasten betetzea. Ba, venga, hortik. Nik hori irudikatzen dut. Ze ona. Bai, irauli da, baita ere goldatzea, eta gure ametsetako bat da, zera, Xabi diona, Gazteluko plazako loseta horiek, altxatu eta lorez betetzea. Zaila utzi dizute Erkuden, bi erantzun hauen, ondoren. Bai, bueno, ba, nire ametsa da, biziraurrik mantentzea, ez, hor egotea, jota fuego, hasieran esan duzun bezala, ez da? Eta, ba, akaso beste irauli bat sortzea Bilbon esaterako, ez dakit, eta azkenean, no, nahi dugu, Hori ere bai, bai. Edo Argentinako Euskal Etxe ondoan hor egotea beste irauli bat, ez dakit. Bai, munduratzea. Bueno, ba, hirukote Erkuden Xabi Jon, eskerrik asko gurera gerturatzeagatik, plazer bat izan da. Proiektu hau ezagutzea eta bat egiten dugu zuen ametsarekin, irauli gehiago sortu daitezela eta guk ere amestuko dugu, ba, Gaztelu plazan umeek euskaraz jolasten eta hitz egiten ikustearekin. Eskerrik asko hirukote. Eskerrik asko. Ikusten al dituzu nire galar gurunea. Berdin dute nire malkoek, berdin dute zure arrazoiek. Galaxiaren erdigune zara, zulo beltz erraldoia. Ta ni kometa bezala ihesi noa. Ta orain libre naiz, haizea bezala libre noa. Ikusten al dituzu nire galar urrunea. Eta hemen Iniokerrek gure txatean guk pasta tailerrak familian eta euskaraz egiten ditugu interesatzen bazaizue, Goiuri Iñigo, ji, ji, ji. Bueno, ba, pasako gara pastak egitera honen batean Inioker, pasako gara. Ea zen hondartza hortan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez zara konturatzen, ia noiz datorren aldaketa, bateria batetik, ez, organikogotik, elektronikora pasatzen dela. Hori da. Ze bateria den Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo Fermin. Aupa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Nire Hernando Muñoz, Iñigo Etxarri Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika, hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdi on. Kaixo, eguerdi on. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai, jo, egualdi honekin, eta kantu berrixa ateratzen, eta Bai, ez da. Bai, ez da. dena ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo, ondo. Eta gauero, 10etatik aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12:15 eta gaueko 10etan. Naiz Irratia. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4a ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan EMA abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Hierbas de la buena nana, con qué tono la mañana se te apareció. Serena, na ternura, na cereza, nana que cura, nana que reza. Bihar, martxoaren 27, antzerkiaren mundu eguna ospatuko dugu, eta festak luzatzea gustatzen zaigunez, gaur hasi nahi dugu ospatzen. Horregatik, oholtzak ondo ezagutzen dituzten pertsona batzuk gonbidatu ditugu gurera. Gainera, gaurkoan hango eta hemengo oholtzak handiak eta txikiak eta gure lehenengo gonbidatuak oso ondo ezagutzen ditu, batetik kontalaria delako eta bestetik musika talde bat duelako. Edo hobe esanda, biak uztartzen dituelako. Y lazos para tu risa y confiésale a la brisa los secretos de tus rosas. Aldo Mendez kubatarra dugu gaur gurean, Veleta Roja proiektuko kidea, ahozkotasuna eta musika uztartzen dituen taldea. 2011an sortu zen proiektua eta ordutik mila emanaldi eta proiektu eta tartean Grammy Latinotarako izendapenak. Plazer hutsa da, bigarren kafe bat hartzera animatu izana eta gurean da Aldo Mendez, baina ez da bakarrik etorri, ze berarekin etorri dira Mai Gorostiaga eta Ixabel Agirre Sarobe, egun on hirukote. Egun on. Egun on bai. Hola. Egun on, bai. Egun on. Nola hasiko gara? Hasiko gara Aldorekin, jaialdiarekin. Ja, gauza bat esango dizut. Nik kaosa maite dut, baina ni baino gehiago kaosa maite duen pertsona bat da Mai Gorostiaga Pozu. Beraz, has gintezke, ez dakit, malabareka. Vale. Beira, paiasok askotan esate du kaosa da gure konfort gunea. Beira. Eta hoixe bera. Ba, bueno, azken txanpan sartzen gara ja, oso jaialdian, eta, bueno, oso ondo jun da dena, publiko aldetik, artisten kalitatea, hemendik bisita dexente izan diteu, ja, 2 egun bukatzeko, 3 egun, eta, bueno, azken goratzeko pixka bat hurrengo ekimenak, gaur Oñatin, Aldo Mendez egongo da umeentzako ipuña kontatzen, bihar Ibarran, Sorgina Txirulina, Erika Likete kontalaria umeentzako ere, ostiral arratsaldean, Ordiziko gala nagusia eta lehiaketaren finala, artista puska eta a ber nork irabazten duen aurtengo kalabazatxoa, eta larunbaten topaketa, Euskal Narratzaileen topaketa Tolosan, ekimenaz jausita, urrezko kalabaza sariak emango diteu, Kike Amonarrizi badakigu ja urrezko kalabaza saria, eta Kikek, bueno, hau da primizia, hurrengo astean Kikerekin egongo gara hemen. Epa! Bai, erditsita daukate Oso ondo. hitzordua, así que urrezko kalabaza dun batekin hitz egingo dugu hurrengo astean. Oso ondo. Calles, nana, tu ronda. Ba, ondo baderitzezue, Aldorekin hasiko gara. Bai, bale. Egingo dugu guk egiten ditugun, elkarrizketa poliglota hauek, eta egingo dugu, bueno, hasiko gara lehenengo galderarekin. Veleta Roja aipatu dute nik, proiektua ezagutzen ez dutenentzat, bueno, jakin nahi dugu Aldoren partez kontatu zer den Veleta Roja, badakigu narrazioa eta musika kombinatzen dituen talde bat dela, baina bueno, horren garrantzia, bueno, zuretzat badela, ez? Matematika musikalaren barnean askatasun espazio bat sentitzea, aipatu ditut baita ere, Latin Grammytako izendapenak, bueno, jakin nahi dugu pixka bat taldearen atzean dagoen historia. Pues sí, más o menos me he pillado algo, ¿no? Que primero deciros que la casualidad quiso que sonara esta canción, ¿no? No fue la que habíamos elegido. Pero ¿sabéis quién toca el acordeón? Pues una chica vasca, Naiara de la Puente. Ahí va. Así que para que veáis cómo a veces las cosas una persona maravillosa que conocí a través de Hernán Milla, el pianista, canta Beatriz Jiménez, que es una maestra de escuela que ahora está en Marruecos, y la música es de Miguel Ángel Maroto. Es decir, Veleta Roja es un juego. Yo últimamente estoy convencido de que hay que volver a jugar. Cada vez estoy más metido en el tema de pensar y repensar este oficio en relación con las infancias, ¿no? Y creo que el juego es una clave importante de todas las cosas que pretendemos hacer, las libertades, las felicidades, las búsquedas, el anclaje. Y Veleta Roja es un proyecto que nace del juego, nace de jugar. Yo tenía el sueño de un, y lo digo en primera persona porque era mi sueño personalísimo, de un centro de referencia sobre la música infantil en Ciudad Real, que era donde vivía hasta hace un año, y porque los latinoamericanos le debemos mucho a la música de ida y vuelta, a la música infantil en España, la música para niños como anda de capa caída. Anda de capa caída porque cuando uno mira las raíces de la cultura popular, las músicas y los cantares para niños y niñas han sido algo importante. Nanas, arrullos, juegos de ronda. Y bueno, pues a través de Carlos y Hernán empezamos un proyecto para ayudar a una asociación de personas con discapacidad y ellos musicalizaron mis textos, surgió este disco que se llama Donde nace la luz y a partir de ahí surgen las sinergias. Y realmente todo, digo, que empezó jugando porque yo creo que todo sueño tiene algo lúdico. Luego una de las hijas de Carlos, que ya está en tercer año de la universidad, cumplía años y Hernán propuso que hiciéramos un cine. Y el cine era una caja de zapatos con una linterna y las invitadas y los invitados al cumpleaños recortaban unas siluetas que la niña elegía aleatoriamente, random, palabra de moda ahora, que siempre que puedo lo subrayo porque la gente no sabe lo que es random, pero lo dice porque es random decirlo. Y entonces recortaba las figuritas, ella elegía y con las figuras que iba proyectando la linterna en la sábana, yo iba improvisando una historia y ellos sobre esa historia improvisaban la música. Esa es la clave de todo. Y a partir de ahí, pues, hicimos un segundo trabajo, Canciones y Palabras. Eran muchos músicos, porque ellos son músicos clásicos, aunque hacen jazz y algo de música popular también, pero están muy metidos en el tema. Y sabéis que los músicos clásicos, si pueden tener una orquesta sinfónica, va mejor. Pero claro, 15 artistas en un escenario, eso es inviable. Y ahí surgió Sonidos que Cuentan, que fue el tercer disco que grabamos, que es una propuesta lúdica en el que jugamos, yo es que de música solo el sentirla, desde la perspectiva de la música de cámara, hacemos jazz. Y es muy bonito porque no hay nada preconcebido. Todo surge en el momento, que supone que haya una escucha permanente. Es un juego. Hay un juego de confianza, está la espontaneidad, pero también está la regla, porque toda improvisación, payaso, clown, toda improvisación exige una regla, sobre todo para no perder el camino, o tu camino, que a la larga es lo que juega. Y de ahí creo que lo bonito es, primero, que a mí me ha permitido recolocar mi voz, encontrarle registros a mi voz, me ha permitido dibujar las historias desde otro lugar con otras sonoridades, habitarlas. Y yo siento cuando cuento una historia de las que cuento con ellos, con Carlos Cano y Hernán Milla, Carlos flautista, Hernán pianista, si cuando cuento yo solo, siento que mi voz está sostenida por la memoria que me deja el jugar con ellos. ¿Qué tiene de bonito? Que es un juego de escucha. Yo creo que es la clave de todo proceso de improvisación y más en nuestro oficio. Escuchar no es solo escuchar al otro, sino escucharte a ti mismo y leer la cara del otro, la mirada del otro, cabalgar la respiración y el pulso del otro. Y es muy bonito. Entonces, desde los escenarios más íntimos hasta los más grandes, porque hemos estado en México con 1.500 niños, y de pronto que te bajes de un escenario y te digan, es la primera vez que en este espacio hay 1.500 niños en silencio, algo pasa. Que hablábamos esta mañana con Isabel del silencio. Y yo creo que lo bonito de Veleta Roja es, para mí, ellos, bueno, como músicos tienen otras búsquedas, que es la perfección, la sublimación, yo el goce. Para mí el disfrute es la clave del oficio. Entonces, cuando me subo al escenario, pues puedo jugar. El cuerpo baila, la voz también baila, y hay un juego de improvisaciones en el que fluimos. Ze ona, saiatuko gara pixkat laburbiltzen, Aldok aipatutakoa, gehien bat, mezu nagusiarekin geratuko gara dela ofizio hau jolastea dela, ez? Ipuin kontalaritza jolasarekin lotu behar dela, eta jolas batetik abiatzen dela Veleta Roja proiektua, ez da? Oso interesgarria iruditu zait, aipatu dula, Kuban musika, haur musikak garrantzia handiagoa duela eta eragina handiagoa duela, eta ba, aldiz Espainiara etorri zenean konturatu zela, ba, agian hemen ba, ez zitzaiola hainbesteko garrantzia ematen, eta horrek baduela baita ere, ba, ez jolastearekin, ez? Aipatu dizkigu Carlos eta Hernan bere kideak, eta nola, ba, jolas batetik hasi zen, aipatu du, amets batetik hasi zela, baina ametsak beti duela jolasetik baita ere, eta kontatu digu oso historia polit bat, ez? Nola zinetxo bat sortu zuten zapata kaxa batekin eta linterna batekin. Eta linterna batekin, eta hantxe aritu zirela, ez? Ba, Carlosen alabarekin eta Aldok inprobisatzen zituela historiak, beraiek musikak eta horrela ba ia piztu zela zerbait, ez? Gerora iritsi zirela ba beste bigarren diskoa eta aitortu digu asko duela inprobisaziotik egiten dutenak, eta inprobisazioak ere baduela jolasetik. Azken finean dena da jolasa, hori da ondorioztatu dezakeguna, eta jolasa eta entzute etengabe bat asko gustatu zait, aipatu digu, ez? Entzutearen garrantzia, ez? Bestearen albokoaren aurpegia irakurtzearen garrantzi hori, eta baita isiltasunaren garrantzia, beraz, bueno, ba oso ederra kontatu diguna eta zoragarria. Inténtalo sin miedo que yo te miro. Ba, joango gara bigarren galderarekin. Azken marxista pop gisa autodefinitzen du bere burua Aldok, eta bueno, galdetu nahi genionez horrek dauzkan implikazio politikoengatik eta kubatar bezala nola bizi duen, ba, gaur egungo egoera, ez? Berak aipatzen du baita ere sormen artistikoan horizontalitatearen, horizontaltasunaren kontzeptua, eta bueno, ba, gertatzen ari denaren lekuko gisa, ba, jakin nahi dugu horizontalitate horrek ze garrantzia duen. Mira, siempre que oigo, primero que te escucho maravillado, porque me parece que el bilingüismo es una maravilla. Es una maravilla, verte fluir en tu lengua y entender e intentar entender lo que yo he dicho en la mía. Eso es maravilloso. ¿Cómo pudieron prohibir las lenguas y la diversidad lingüística alguna vez? Con lo que es bueno eso para todo. En fin, pero bueno, vamos a pensar. La horizontalidad es una de mis preocupaciones y volvemos a lo lúdico. Yo creo que precisamente porque jugamos menos, yo siempre le explico, sobre todo a los cuenteros y a los maestros con los que trabajo, el adulto se vuelve vertical. La moral es una cosa muy mala, porque te va constriñendo, te va constriñendo, y en esa lúdica el niño es ético. Y en el cuento hay que ser ético. No son mis respuestas, son también mis preguntas. Y son tus preguntas. Y yo creo que el arte es horizontal no cuando se aparea irracionalmente con una ideología o con un modo de pensar, sino cuando es capaz de deconstruir esas ideologías y esos modos de pensar para construir un vínculo con el otro. Ayer me pasó una cosa súper curiosa en Zestoa. Zestoa, que hablé de Cuba. Sabéis que Cuba ahora está en el candelero, en un candelero rabioso, porque es un candelero que cabalga entre la urgencia y el olvido, y es triste, es vergonzoso, es penoso. Pero como diría Mario Benedetti en uno de sus textos, la patria se nos muere de tristeza. Y se nos muere de una tristeza honda porque de dentro no somos capaces de lavarnos los interiores y desde fuera pretenden unos pisotearnos y otros hacer bandera de una dignidad que no es tanta dignidad. La dignidad no es una metáfora, hablando de horizontalidades. La dignidad no es una metáfora, la dignidad es una aspiración. Y es un cotidiano y es una lucha. Y cuando digo lo de marxista pop es porque yo creo que el universo humano, la humanidad, solo se salvaría a través de la poética, de una poética honda, de una poética que buscara la empatía. No sabemos lo que es la empatía. La empatía a veces no es ponerse en el lugar del otro, a veces es llegar al lugar del otro y si no eres capaz de estar, irte y dejar que el otro se bañe en su propia salsa. La empatía es un juego mucho más complejo. Entonces, esto de la horizontalidad entra con Cuba, entra con la política, entra con el miedo al olvido, entra con la memoria. Yo creo que a la larga toda historia que se cuenta, que se narra, que se sube al escenario, no solo está contando tu propia historia, está despertando otras historias, otras voces dormidas, otras voces malsonantes, porque las hay gritando a la par del que grita el silencio. Es cuando hablamos de horizontalidad, hoy hablábamos de la experiencia que vais a hablar hace un rato, y te decía qué bonito que escuchar las historias de los jubilados de Tolosa te haya permitido a ti, foránea, entrar en Tolosa. Esa es la horizontalidad. Cuando yo puedo poner mi voz a las voces de otro. Cuando soy responsable de mis silencios, incluso soy responsable de mis gritos. Entonces, yo creo que la horizontalidad es la clave de la comunicación humana, porque históricamente la comunicación está en el niño. Así como es lúdico en el jugar, tiras una pelota y a los 3 minutos son niños. Nosotros primero nos analizamos, nos miramos si somos altos, si somos gordos, si somos bajos, si somos vascos, si somos cubanos, si somos de izquierda, si somos de derecha, si olemos bien. El niño no mira nada de eso. Pero nosotros le vamos inoculando todos esos virus que tenemos nosotros que se llaman moral y termina siendo esos seres ásperos y rígidos que somos. Entonces volvemos a la horizontalidad. Yo creo que hay que contarse, hay que desnudarse, hay que descubrirse, porque tu desnudez va a ser siempre un espejo para otras desnudeces que no son capaces de mostrarse, y tenemos un compromiso. Y ese compromiso, aunque no lo quieran asumir muchos, yo creo que el arte es político, porque la política no es gestión a nivel de Estado. La política es condición sine qua non del ser humano para mejorar la vida que vive. Es decir, la política es, como diría Italo Calvino, detenerse a mirar dentro del infierno que no es infierno y hacer que perdure. Eso es política. Lo que pasa es que nos han construido un infierno y aquí estamos, perdidos en el marasmo de las verticalidades, atravesados por un montón de mala prensa y jugando el juego de al final ser nada. Jo, barkatuko diate entzuleek, baina geratuko nitzake orduak eta orduak Aldo entzuten, galdetu diogu horizontaltasunaren inguruan eta aipatzen zuen, ez, hori ere jolasarekin lotuta dagoela eta nola nagusitzen joaten garenean eta heldutasunak ere ekartzen duen, ez, vertikalitate bat. Zoragarria iruditu zait aipatu duen gauza bat, berak aipatu du duintasuna ez dela metafora bat, duintasuna egunerokotasuna dela, duintasuna borroka bat dela, eta hori ekartzen duela erdigunera, esan dugu berak kubatarra dela, ez? Eta bueno, ba, duintasuna aipatzen zuen Kubak bizi duen egoeraren gatik, eta uste dut oso ondo laburbildu duela egoera bi hitz aipatu dituenean, Kuba badagoela larrialdiaren eta ahanzturaren artean, bi kontzeptu horien artean dagoela orain Kuba eta uste dut Benedettiren zira hori, ez? Aberria barrutik hiltzen zaigula penaz. Uste dut hori ere garrantzitsua izan dela, bai. Bai, egoeraz hitz egiteko, ez? Ba bertako pertsona batek hitz horiek erabiltzea egoera azaltzeko, uste dut beste hori ere hausnarketarako ematen digula eta geratzen garela bere azken mezuarekin dela dena dela politikoa, politika ez dela gobernuak egiten duen kudeaketa bat, politika dela, egiten dugun guztia eta gizakiaren nortasunarekin bat datorrela eta bizitza hobeago baten bila egiten dugun guztia hori ere politika dela. Badakizue irratian minutuak eta segunduak garrantzitsuak izaten direla eta jarraitu egin behar dugu, ze Ixabel Agirresarobe hemen daukagunez, berari ere galdetu nahi diogu. Nik hemen prestatuta neukan Tonucciren liburutik hartutako parrafo hola luxe bat, baino ez digu denbora ematen, eta beste baterako gordeko dut, ze, bueno, basoen eta hirien arteko dantza hori asko interesatzen zait, eta zuzenean joko dugu, ahoz aho, belaunaldiz, belaunaldi egitasmoa ezagutzera, gazteak eta helduak elkartzeko helburuarekin sortu zen proiektu hau, haurren hiria proiektutik tiraka, belaunaldi arteko ipuin kontaketa saioak sortu dituzte, eta horretarako Ixabel egon da garai bateko istorio eta pasarteak ikertu eta jasotzen jubilatuekin, eta galdetu nahi diogu ze moduzko esperientzia izan da? Esperientzi ederra izan du da. Bai, hoxe, zoragarria da. Entzutia, benetan, adineko pertsona hauei entzutia, ez zuzentasun batien hitz egiteagatik eta ze tonotan hitz egingo duten aurretik pentsatuz, baizik eta natural hitz egiten hasi, eta histori jaso, beraiek uste ez duten histori txiki horiek zenbat aberasten duten pues eguneroko bizitza. Eta, bueno, oso ondo hartu naute gainea. Eta, bueno, nik esatet, ja laster, Tolosan, ba, igual guk etxeko zapatilak esate dugu, baina uste dut hemen txapinak Txapinak, bai. Igual txapinak erosiko ditutela Tolosan Tolosan ibiltzeko. Bai. Maik esan zigun, eta orain ez dut gogoan zer zen, bere jubilatuekin eta hizketan deskubritu duzula zerbait Tolosan sortu zela. Bai, Zer zen? Bai, adibidez, parrilla enklinatuta, Ah, hori da, hori da, hori da, hori da. Bueno, Olioak kanalizatzeko hori, ez da? Hori da, bai. Hori da. Tolosar batek, ez? Bai, hori esan zidaten, Tolosan, reboluzio bat izan duzala, ba, parrillakin, bestela haragiak, erregustua edo hartzen dula, eta inklinazio pixka batekin jarri, eta kitto, arazoa konponduta. Bai, Tolosan, gure egunerokotasuneako asmakizun batzuk egon dia, Bai, hoxe. Bueno, bildu dituzu zuk, pasarteak, ez? Adineko jendearekin, baino hemen ezinbesteko pieza dira baita ere eskoletako ikasleak. Nola uztartu dira bi gauza horiek? Ba, ederki. Intujai espazioan elkartu ditugu, eta hor, danak adin jakin batekoak izandu dira, 10 urtekoak, eta, ikaragarri zen. Nik hemen entzun dut, gazteak eta adinekoak elkartzea, baina nik uste dut haurrak diala oraindik 10 urtekoak. Eta hor daola edertasuna. Haur horiek beraien, herria, beraien herriko kontu horiek entzutia, ba, nolabait, garrantzitsua da, ez? eta orduan beraiek sentitu dia, ai ba, istorio hoi, ba, nik ez nakin, edo antzeko zerbait entzun dut, edo auzo baten aipamena egin danean, batek baino gehiago esan izan du, ni auzo hortan bizi naiz, ba, eta hara, eta egin ote da, kontatu diatena, zuek igual etxian galdetu edo, aion amonei galdetu, ia hoi hola dan, edo, a ber, beraiek ze bertsio kontatzen dizuen, bai, bai. Errepikatzeko modukoa? Bu, hau nik uste dut, hasiera bat bezala ikusi detela. Proiektu honen, abiapuntua, honek eman beharko luke, normaltasun bat, generazio artien hitz egiteko modu hoi, normaltasun batean sartu beharko luke. Ze guain gaude dana adinka sailkatuta ekitaldik. Ba, adinak edo, ze gustu dituzun, ba, dana batetik bestea jotegia antolatuta. Eta hemen, generazio arteko harreman horiek, ba, haure azkenean antolatu beharra izan dugu gertatzeko, baina ederrena litzateke naturaltasun batien izatea. Eba, zue hurrengo astetan Ixabel berriro ekarriko dugu, sakontzeko igual gai honetan, porque iruditzen zait superinteresgarri, bueno, nik kanpotik ikusi saio guztik eta baditut ere nire ikerketak, nire tekla jo nahian, gehiago jakiteko herri guztitan egin beharko zan zerbait dela. Ba, etxekoa denez Ixabel halaxe egingo dugu, eguerdiko 12ak dira eta agurtu egin behar dugu gaurkoa Aldo, Ixabel, eta Mai, mila esker benetan, eta guk bihar, itzulera izango du hemen, goizeko 10:05 entzuleok bagoaz informazioaren txanda orain hementxe, Naiz Irratian zaindu agur. Keep calm and bigarren kafea.